Bai, gaur Galdakaora etorri gera omen bat egitera eta oroimen ekimen bat egitera. Orain dela 85 urte Galdakao bombardatua izan zen. Euskal Herrian nahi bat herri bezala, batzuk eta bestek fasistek erasopean jarri zituzten herriak osatzen dute Euskal Herria. Gaur lehenik eta behin oroimenerako dei bat egiten dugu, gogoratzeko ze gertatu zen, noren esku gertatu zen, eta gogoratzeko hil zirenak eta gerora errepresaliatuak izan ziren guztiak. Baina gaur gogora ekarri nahi dugu ere, orain dela 85 urte Euskal Herriak eta herri honek kapaza izan zela bere burua berrantolatzeko eta bere burua defendatzeko. Herri honek eskubide osoa zuen bere burua defendatzeko eta herri honek bere burua defendatu egin zuen. Gaur, 85 urte beranduago, oroimena daukagu eta gogorapen hori ere egiten dugu. Eta gaur, esaten duguna da, egungo koiuntura historikoan, zoritxarrez, berriz ere fasismoa, berriz ere autoritarismoa, oldartzen ari dela mundu osoan, Europan eta baita ere Estatu Espainolean. Eta gaur, berriz ere esan nahi duguna da, herri honek bere burua antolatu behar duela, eta orduan, altxatutako bandera berdinak altxatu behar dituela. Berdintasunera, aberriaren burujabetzarena eta askatasun demokratikoena. Eta hori ere gaur helarazi nahi diogu gure herriari. Gure burua antolatu behar dugu orduan defendatutako bandera berdinak gaur egunean ere defendatzeko.